betianikan barrean eraman dudan disiplina bat izan da ni ustetan. Duela gutxi, ohartu nintzan, 4 urtekin ikastolako irtera batean, iritsi ginen herri txiki batera, eta nik ikusi nuen nik tipo bat, kuadro bat margotzen. Eta urak, harridura bat edo sortu zidan, barrutikan, non ni uste dut gaurreaino edo daukatela horla. Tipo ikusi nuen hor bere paletarekin, kolore pila batzukin, linzo handi bat eta Zubietako herri txikian edo, Zubietako eliza margotzen, eta ni uste dut esan nuela, ni hau bezala izan nahi dut. Eta gero, joan den astean ere, beste ez dakit nola etorri zitzaidan burura ere, ni lasarteko naiz. Eta bazegoen denda bat, non dekorazioko objektuak eta saltzen zituzten, eta zegoen leopardo baten eskultura bat, eta nizaki, 10 urte edo izango nituen edo horrela. Eta denda hortatik pasatzen zen bakoitzean, hor eskaparatean gelditzen nintzen, ez? Eta zenberez, nire amari oparitu nahi nion, baina beste egunean konturatu nintzen zala, formal, erakartasun bat neukala eskulturarekiko. Orduan, bueno, hori hor gelditu zen, eta gero ja 20 urtekin, hasi nintzen nire aitaren lagun bat tallista profesionala zen, eta bere tailerrean berarekin lanean. Orduan, hori izan duzan pixka profesionaleran edo hasi nintzenean. Hasieran hasi nintzen egurtailarekin, gero egurrean. Egurtaila eraman ninduen eskultura egurrera, eskultura egurretikan pasan nintzen harrizko eskultura lantzea, hemengo bertako harriekin, markinako marmol beltzarekin, eta gero pasan nintzen ere ja Italiako marmol txuriare lantzea, eta bueno, hori izan da pixka bat ibilbidea edo gero ere, brontzekin ere landeo izan dut, burniarekin, baino nire ohiko materialak edo batipat egurra eta harria dira. Nire ikastola basoaren erdian zegoan. Orduan nik txiketatik eta basoa beti izan dute, jolasteko toki bat bezala, ordu asko pasa izan ditut hor, etxerako bidean ere basotikan juten ginen, udazkenera zenean ostoekin jolasten genuen, udararen bukaeran, kurtsorazieran sagarrondoak eta sagarrez beteta zauden, eta hartzen genitun, eta pixkat, orduan natura, izan dela nire ondoan edo, nez eta herri batekoa izan, nekazal herria ez zala, herri industrial bat edo, baino beti natura zinguratuta eta orduan hortikan etorri liteke. Duela 20 urte hemen mendiko herri txiki batean edo etxe bizitza eta tailerra eraiki genuen, nire bikotea eta biok, eta bai natura zinguratuta, hemen Aralarko mailoen azpian, basoz inguratuta eta hartzaiez eta argi zinguratuta. Lantzen duen material guztia, egur guztiak edo bertako egurrak dira. Nolabait jakin behar dut ere nork moztu dituen, ze garaian moztu dituen, zenbat urte daramazkiten lehortzen, nolabait ja bezeroaren aurrean edo garantia bat eskaintzeko eta horrela gustatzen delako ere nolabait jardutea. Badakit ere moztutzen diren zuhaitzak gero ere landaketa bat ere egoten dala, nolabait jasangarritasuna ere kontutan hartu beharra daukat. Baina bai, berez, intxaurrondoak, aritzak, gereziondoak, bertan aurkitu, gure basoetan aurkitu ditzazkegun egurrak. Kolore askoko lan bat egin nahi baldin badet, igual pampanoa erabaki dezaket, edo egurra utxikan baldin badioa kolorerik gabe edo ezer gabe, igual aritza beltza, intxaurrondoa. Teknikaletikan adibidez, egurtailaren munduan edo badaramazkit urte asko edo, nolabait egurtaila edo beste maila artistiko batera eraman nahiean. Hau da, orain arte, egurtaila utxu bat izan du, artisau munduan edo bakarrika jorratu izan litekela. Orduan nik hori ikusita, bai daramazkit urte asko, zentzu hortan esperimentatzen. Bai diseinu berriak egiten, hau da, gaur eguneratzen. Pentsatzen dut ere, egurtaila teknika bezala, arte plastikoetan edo goi mailako disiplina bat eta izan litekela. Orduan, hortan ere nolabait pixkat urte batzuk eta pasa izan ditut.
harria lantzeko teknika edo pixkat eskultura klasikoaren teknika da. Ja Grezia klasiko garaian egiten zuten berbera, ez, desbastea, siluetatzea eta bukaera ematea. Eta harriak ematen didana da pixkat beste formatu handietan edo egiteko aukera. Eta kaletan edo bai kalean nolabait ipintzeko aukera hori. Zen material bat da nolabait, eguraldiarekin eta nolabait aldaketak eta ez ditu nahi izaten. Orduan batipat harriak landu izan ditut, eskultura publikoa landu dudanean, edo monumenturen bat egin dudanean, edo horrelako gauza. Denbora asko baldin badaramat egurra lantzen, iristen da momentu bat behar dudala harri handi bat lantzea edo, eta alderantziz. Pasaitu danean ere hilabete asko harria lantzen edo, zen harria lantzeko ere neketsua da, besoak ere asko sufritzen dute, orduan behar dut nolabait egurraren goxotasun hortara edo pasatzea. Baina ezingo nuke bat edo beste, batak gauza bat ematen dit eta beste gauza batzuk ematen dizkit.